Gaur landuko dugu paralelogramo berezi bat lauki zuzena. Orduan, ze behar du lauki batek bilakatzeko lauki zuzena. Eta horrekin ikusten dugu bere lehen definizioa. Ze behar du angelu zuzen bat, bigarren angelu zuzena, eta hirugarrena aski da. Beraz, lauki batek hiru angelu zuzen baldin baditu, orduan lauki zuzena da. Guai, paralelogramo batek ze behar du izaiteko lauki zuzena. Ebe aski zaio angelu zuzen bat. Frogatzen da erreski beste hiruak bilakatzen direla ere zuzenak. Beraz, paralelogramo batek angelu zuzen bat baldin badu, orduan lauki zuzena da. Edo, begira dezagun nolakoak izan behar ditu bere diagonalak, paralelogramo batek, neurri berekoak. Beraz, paralelogramo baten diagonalek neurri bera baldin badute, orduan lauki zuzena da. Berriz ikus dezagun hiru definizio horiek. Lehena, lauki batek hiru angelu zuzen baldin baditu, orduan lauki zuzena da. Bigarren definizioa, paralelogramo batek angelu zuzen bat baldin badu, orduan lauki zuzena da. Eta hirugarren definizioa, paralelogramo baten diagonalek neurri bera baldin badute, orduan lauki zuzena da. Ikus ezagun oai lauki zuzenaren proprietateak. Lauki bat lauki zuzena baldin bada, orduan bere angeluak zuzenak dira. Bere diagonalek erdigune bera dute eta neurri berekoak dira. Diagonalen enbaki pundua simetri zentroa da. Aurkako aldeak neurri berekoak dira eta paraleloak dira. Medianak simetri ardatzak dira.